2006an eta lehenago ere, bueno, ba, ginen asko Euskal Herrian eta Ezker Abertzalean, betatzen genuena etak sobera luzatu zuela borroka armatua. Jakinik eta estrategia aldetik irabazteko posibilitaterik etzela. Eta beti iruditu zitzaigun posible izango zela, oraindik eta indarrean zenean, eta herriaren sostengo handia zenean, eta konartzean unbaiteko irtenbide tekniko bat etarentzat bakarrik, ez Euskal Herriarentzat. Pentsat eta zera armen ustea, bi gauzekin lotzeko, anistia zen formula egokia lege aldetik, baina horren antzeko bat presoak laister libertzeko, eta gero bestalde batetik aukera guzien legalizazioarekin, eta irtenbide politiko argia, abertzale guztiak ezkerrekoak berezekin bilduz, autodeterminazioaren eta lehorraldetasunaren inguruan. Bukaera duina hori izango litzateke. Problema da ez dela hola gertatu. Nahi dut eta anistiarik bestean dena ez dela izan, non gauden, terriblea da. Armak usteko negoziaziarik ez da izan, guztiz unilaterala izan da. Eta, bueno, ba, egia ausardia behar da izateko, de guk egiten dugu urratza besteek egiten ez dutena. Baina beti pena bat egiteko zaigu, urratza horiek beste kontestu batean, beste momentu batean, orain duela ez dakizen bat arte egin izan balira, behar bada negoziak eta tekniko eta irtenbide politiko duina posibleagoak izango zirateken. 80etan ezen dudarik, behar bada Alger arte ematen du, zera posible izango zela, Lizarragaraz izan da azken oportunitatea. Oso gorra gertatzen da, baina esan behar dugu luzapen bat izan dela, ez dakizen bat urtekoa. 12, 15 edo 20 urteko luzapena, eta luzapen horrek gure kontra jo egin duela. Posibilitate politikoak ahuldu egin ditugu, eta behar gabeko euskaldun jende asko joan dela, edo eriotzea, edo kartzelara. Eta hori oso mingarria da. Oso.